Kaixo, ongi etorri Atxuriko eskola ezagutzera. Somos la Escuela Pública de Atxuri, una comunidad educativa viva, cercana y diversa. Desde este edificio histórico tan bonito, cada día impulsamos un proyecto educativo euskaldun profundamente comprometido con nuestro entorno y cultura. Hola, auzoa egiten dugu. La escuela de Atxuri necesitaba unos cambios de mejora. Eskola musoa dute. Eta horretaitik momentuz Pio Barojara gure postasun guztia eramaten dugu. Egunero abentura berri bat daukagu bizitzeko. Zero irakasez maitasunez egiten digute harrera. Oso eskola guai ere badaukagu. Lagunekin ikasi eta jolasteko aukera pilo bat. Guztion artean zaintzen gara. Andereño eta maisuak, ikasleak, gurasoak, atezainak. Eskolan euskaraz bizi gara. Euskaraz hitz egiten dut egunero. Gelan eta kanpoko ekintzetan. معا نصنع المدرسة لأننا مجتمع نابض بالحياة. La escuela nos ha dado la oportunidad de conocernos entre las familias del barrio, pues es un lugar de encuentro. Eta elkarrekin lan egiten dugu ezten ari garen tokia hobetzeko. Obrak amaitzen direnean, Atxurira bueltatuko gara gogotzu. Pio Barojan bizitako esperientzia polit guztiak gogoan ditugula. Eta bueltan, eskola hobeagoa izango dugu. Gure betiko eskolak leiho berriak izango ditu. Eta fatxada berria. Gainera gure atxeko patioan naturaz beteko da. Arbolak, zimu berriak. Eta beste patio berri bat izango dugu. Kanpurdanoko atxeko basoa edukiko dugu guretzat. Eta Atxurira gure alaitasun eta aniztasunaren kolorak ekartzen jarraituko dugu.